aldiz irakurri nuen poema bat. Kasualitate izan zen, Castillo Suárezek eskatu zidan bere liburuaren azala diseinatzeko, Balagutxa liburua, 2006 zela. Orain laguna gara Castillo eta biok, baina duan harremana bestelakoa zen, nire bezera bat zen dela, eta nire bere hormintzailea diseinu lan eta egin bat, eta komunikazio kontuetan. Orduan, bueno, portada gure egiteko, txakurri behar izan duen liburua, ez dakit zen bat aldiz irakurri nuen, izan zen deskubrimendu bat. Poema batek nola hain elementu gutxirekin horren emozio sakonak sortzen aldituen, nola egiten aldizun klak momentu jakin batean oso gauzak gutxirekin, suelto batzuekin, baina oso ongi ordenatuta daudenak, horren lehiluratu ninduen. Eta, bueno, hortikan hasi nintzen beste gauza batzuk irakurtzen, beste batzuk, beste batzuk. Eta momentu jakin batean, bueno, askotan gertatzen da, beste baten zuregan sortu duen hori, zuk bestei eman nahi izatea.